aginalde taldekoei eta raka.com eta zerai, opera moteagatik honetaz garra egiteko. Baita eskerrik asko, eurak izan direlako bakarrak, euskal munduaren bakarrak, frankotiradore gisa interneten da beste leku batzuetan, 2 urtean defendatu dutenak, benetakoak izan dituzkela, edo gutxien ez behintzat, txartzat ez emateko baina adinki. Haino dituta hori Euskaldun bertsio ofizialak ez ontzat ematen, baina kaso honetan bertsio ofiziala guztiz ontzat eman du gure Euskal Mundutxo honek. Eta, hau hasiera izan dadila, gauzari buelta emateko. Gauan, ganoi, hortik hasi beharko nintzen. Ikusten da, ikusmina sortu dela gai honek, eta, ona da, historiakein, euskararekin, ondarearekin lotutako gai bateko lako ikusmina sortzea. Sartuko naiz gaian, historia kontatuta dago gutxi gora bera, baina, gogoratu, zelako posa sortu zuen deskubrimendu honek, Eliseok bere taldeak publiko egin zuenean, eta Enrique Generazanaren lehenengo adierazpenak, eta Gorrotxategiren lehenengo adierazpenak grabatuta daude, oso pozik, gauza harrigarri bat agertu dela, geure atasuntan, el señor esté con vosotros jartzen dut hori izan, Euskaldun kristauen lehenengo saludua, eta bat, handik hilabete gutxira aldatu gizan, eskubide guztia datu aldatzeko, baina hori esan behar da, azkieran guztiz sinistu zura Gorrotxategik eta beste askok ere bai. Eta gero prozesua ezagutzen du dano gutxi asko, zalantzak hasi ziren, batez ere internet izan da Celtiberianet eta etengabe faltsua dela, filtratu dira zenbait argazki interesatuenak eta ibili dira arkeologoak, estadu guztikoak eta adituak eta sasiaditu guztiak esaten faltsua dira honegatik eta azkenean, bakarrak esan dira pixkat estraka.comekoak, gaur izautu ditut eta horri pixkat kontra indienak, baina azkenean, lehen esan dugun moduan, joan urteko azaroan eman zen erabakia. Gertu zen prentzen aurrean batzar nagusien aurrean, eta batzorde zientifikoak bi filologoak, euskal filologoak, Alakarrak eta Gorrotxategi, epigrafistak, Santos Yanguasek, Julio Núñez, arkeologoak, gero Isabel Velázquez, latinista, danak aho batez izan zuten faltsua direla. Baina inolako zirrikiturik gabe, faltsua dira, eta bakoitzak zeuzkan egun arrazoi faltsua zirela esateko. Batzutan arrazoi falta denean laureon ematen dira, baina eta nik gehien bat fijatu nintzen bizkat euskal filologoen zerakin, Lakarraren txostenarekin, txostena baino lehenago, prensan agertu zena. Faltsukeriaren frogagarbia zeintzu ziren, eta esate baterako prensan agertu ziren hitzak, beste konsiderazio batzuz gain, ziren esate lego, naia, arrosa, arrapa, oso, lagun, denok. Hori, ez da gitzan berria, ero besteak, baina. Eta medion batek titulatu zuen disparaten zerrenda. Nik ez asko dakialako, baina azte zera begira eta jode, esaten duzu. Hau baina disparate handiagorik ez badago, zer raro da gamen. Arrosa, disparatea gara, nik rosa ikasi nuen latinez. Zuek ere ez da, arrosa, arrapa, badirudi, badago latinez rapio, rapiz, rapere, adiz bat, raptun, rapa, oso, lagun, naia. Gero komentatuko dugu, naiaren atxea eta abat, ez da, beste gai batzuk.
Ez dakit eskuetan duzuen hendik egindako txosten txiki hori horren laburpena da duzuen? Ez? Zerrenda... Ez baina... Itxintze banatu? Banatu. Nola banatu da ez da? Banatu da bero. Hiru horri desberdin dira. Zena da. Bialdeetatik dago nago. Bialdeetatik dago nago. Ez da bien. Joan denean agertu ziren argazki mordo bat ez dena, baina mordo bat bai, eta txosten guztiak, bai aldekoak eta bai kontrakoak, interneten da orduan hartu nuen, begiratu argazkia banan eta transkribatzeko ardura edo lana. Ez dira bat ere errezak transkribitzen batzuk, ez dela ondo ikusten, letrak erdi gatuta edo ezabatuta duelako askotan, eta beste goza askogatik, eta gainera argazkietan, ez da soporteetan ikusti, ez da berdina, ez da, baina, bueno, alegina baitzat eginda dago eta uste dut balio duela, ez da? Hor, eskuetan izango duzue, eta, bueno, hor gutxi gora bera, 45 bat esaldi ero, barkatu, 45 bat ostrakak edo dituzte euskerazko hitzak edo gutxienez hitz bat edo esaldin bat edo, Orduan, nahi baduzue, goitik hasita, lehenengo 4 bost bat ikusiko ditugu, luze doa, baina igual, 1977an, beleia, hasieran ez da nire mintzen, ia beti transkribatzen da, kursiba omen da, bi makila, beleia nova, beleia bizi, da, horietako bat. Gero horrengoa ez dut ulertzen, zezan nahi duen, horrengoa, nere ata, hor da oze, zoze borratuta, jabe, ta, bere askotan agertzen da. Bueno, bi berago pasauta, 74an, geure ata zutan agertzen da. Askotan agertzen da mestaldia. Geure ata zutan, gutxenez 6 aldiz kontatu dut. Eta, bueno, interpretazio bat da, Kristau komunidade bat zela beleian, garai hartan, eta, bueno, agurra, Kristauen arteko agurra ero izango litzakela. Zer esaten ginoen, esate zuen apaisak mesetan, espaldi, askotan, buelta egin, eta pareta begira egiteko zuenean, Dominus Vobiscum, ez da? Bairudi, Dominus Vobiscum dala geure ata zutan. Zutan, hor txizkia ez da zera, personena, baina uste dut zenbaitek bazuela susmo hori igual haintzinean berdina otesan, bueno, ez gara sartuko espekulazioetan, hori gola ekentzen du, horrengoa egin badi zure ekentzen du, eta falta da beste guztia, horrengoa ere geure ata zutan da berriro, Jesus, bueno, horrengo 77 hor bertan, ikusten duzue, jan eta edan, deno. Bueno, badakizu hasieran izan zela, jan, edan eta lo zegoela. Kukunsumuzio guzti dut, kamisetak eta denak eta zituela, da bado dela hortizia zirkulatzen. Bi behitzen dut bau, eta lo, bai? Bai, hor dago zera, lo ez da agertzen, janda edan bai, baina lo dakigula behitzen, beste ostrakan baten ez da agertzen.